2004ko kilometroak hiru ikastetxen artean antolatu genuen, Zarauzko Salvatore Michelena ikastola, sortu berria genuen Oteiza Liceo Politeknikoa eta Orioko Herri Ikastolak. Garai hartan Orioko Herri Ikastolak 500 bat ikasle zituen, bi eraikinetan banatuta. Eta eraikin bakoitzan, ikasgelak, ikaslez gainezka zaudenez, lortutako diru hori, jasotako diru hori kilometrotan, bideratu nahi izan gendun, eraikin berri bat, DBH-erako eraikin berri bat finantzatzeko. 2014 urtean tokatu zitzaigun kilometrok festa antolatzea, erronka handia moduan. Naiz da 2014 urtean ospatu, lanketa 2011 urtetikan hasi izan. Lehenengo momentutikan pentsatu genuna zan antolakuntzan geundenak garrantzitsua zala gure aurretikan ibilbide hori egina zutenekin kontatzia eta elkarlanen sortzia festa. Erronka handia zan eta ez genuen nahi hasi zerbait berriro dena asmatzen baizik eta atzera bueltatu ikusi nundikan gatozen eta zer nahi dugun, baino beti ere kontutan hartuta besteek egindako ibilbidea, esperientziak beti asko ematen dulako. Gure aurretikan egon zian aurreko gurasoak, irakasleek, Artezkaritza Kontseiluan egon zianak eta haietaz ezten nahi astu. Zatik, haiek intzituzten etxeko lanangatikan ikastolan egoera ekonomikoa mantentze zan orekatuta, intzan azken urtetan errin borroka handi bat hitzarmenangatikan giltzarria zala eta dala ikastolantzako. Ikusi zan aukera zeola ez bakarrikan ladriluan inbertitzeko eta beti izan dan nahia hezkuntzan ere inbertitzeko. Aurreotikan etorri zianangatikan eta gu momentu hortan horrela egokitu zalako testu ingurua, ahal izan genuen amets hori ere aurrera eraman. Itxaso zahar, olatu berri, Urte hartako lema edo leloa zan itxaso zahar olatu berri. Itxaso zaharrarekin euskera eta euskal kultura adierazi nahi gendun. Olatu berriarekin berriz, ikastetxen artean, elkarlanean gauzatzen ari ginen proiektuak adierazi nahi genuen. Eta zabaldu jaia, herriatik txikota! Kilometroak festan lelua oso dio garrantzitsua izaten da. Hori izaten da beste herritara zabalduko dan mezua eta nahi izaten da hitz gutxi batzutan asko esan, asko nahi izaten da esan. Ezinbestean ikusi zan herriai eman bertzitzaiola hitza lelua proposatzeko garaian. Bazan guretzako garrantzitsua lotzia alde batetikan herrian nortasuna eta beste alde batetikan hezkuntza proiektua. Eta herria txikota lelua proposatu ziguenen ikusi genuen primeran uztartze zitula bi helburu horiek. Alde batetikan gure herriko esaera berezi bat zan, arrantzalek maria itea jun bertzuenian, baporia zeonian, molian, txikotakin lotuta mutiloia, laguntza eskatu berri izate zion moilan zeon, lehorren zeon norbaitei askatzeko txikota hori bea marea juna ahal izateko, bestela ezin zulako askatu. Eta orduan, elkarlan hori, kilometroak daukan eta ikastolak dakan elkarlan hori, izen horrek hori erakustezun. Hortaz, eskatzen zion herrikuai herria txikota eta orduan hartu, askatu eta bota itezun. Beste alde batetikan, hezkuntza proiektuan aldetikan beti izan dugu nahi ditugula pentsatu deunen nolako nahi ditugu biharko egunen gure herritarrak, nolako nahi dugu izatea gure seme-alabak. Eta askotan esaten dugu nahi ditugu pertsona askeak, libreak, gaitasuna izateko pentsatzeko, loturaik ez izateko, behaiek dian bezala izateko. Eta herria txikota horrek, ezta, askatze horrek eta bizitzan aurrea jutia eta maria bat itia ez dakizuna ze tokatuko zaizun maria itsaso zakarra, itsaso ona, maria ona izango dan, txarra izango dan bizitza baten metafora bezala san, maria itea jutia hezkuntza proiektuakin bezala.
oso garrantzitsua izan zen sortu zen abestia. Olatzek eta Julenek sortu zuten bilen artean izugarrizko abesti bat, bueno, oso hunkigarria, erabili zuten baita ere hemengo hizkera jasotzeko eta ondare hori berreskuratzeko. Itanos izan zen, eta batez ere pentsatu zen arrantza mundu askotan lotzen da gizonezkoekin, baino herrin arrantza munduan emakumeek ere izugarrizko lana egin dute zaregileak. Eta orduan bueno, ekarpen hori eginez ere eta emakumearen lana ere rekonozituz, haien hizkuntzakin eta ezarekin eta haien lanekin letra abestiana hortikan juntzan, eta oso berezia izan zen da. Nik uste horrek indarra handia eman ziola baita ere mezu hori zabaltzeko Gipuzkoan zehar eta Euskal Herrian. Mutilo jan amarratuta zenban lezake konta, aigusua da, abitza guazti, herria txiko da. Antolatzerakoan garbi geneukan hiru ikastetxeek konfiantzasko giro baten elkarlana eta parte hartzea sustatu bertzala. Eta hori bera ekarri gendun Orioko herrira. Orioko erakundekin, elkarteekin, eragileekin eta gainontzeko herritarrekin konfiantzasko giro baten elkarlana eta parte hartzea sustatu nahi genuen. Ezinbestekoa da Bolontresen lana aipatzea. Egia da hemen bai kilometrotan eta bai egun haietan eta normalean arpegia pertsona batzuk eman deguna, baino benetan olako ekintzak eta festak estia ateratzen atzetikan herritarrak, Bolontres horiek, komunidadia, ikasle, gurasok, danak horiek dira, benetako altxorra horiek dira, horiek atera zuten hau aurrea. Eta ezinbesten, rekonozimentua haiei iri sortzaile. Haie gabe ez gea ezer, eta ez gea izango ezer etorkizunen. Urte hartako kilometrotan, Jorge Oteiza omendu nahi izan gendun. Jorge Oteizak esaten zuen, Euskal Herriak, euskarari gabe, bere izaera galduko lukeela. Beraz, Euskal Herriak euskara behar du, eta euskarak ikastolaren beharra du.